erromerixak bai asko ebilitakua naiz. Nere lehenengoak ordua elorri xokua da. Negua zan eta abarka galtza jantzita jaisten ginen harrira. Eta dantzan be abarka galtzekin aritzen ginen. Gomasko abarka zien, ondo lotuta azpialdian. Orduan, erromerian trikitia asko dantzatzen genuen, sueltuan batez be. Eta eguna iluntzerako baserrira bueltatzen ginen goiz. Gure baserria ez dago herrigunetik urruti, baina orduan ez zegoen oraingo biderik. Dantzan egiten genuen sueltuan. Batez be orduko apaisak gezuelako uzten helduta dantza egiten. Plaza eta eliza ondo onduan daude, eta han egoten zan apaisa, guri begira. Eta gu dantzan. Gero utzi zuten helduta dantzatzen, agarraua. Normalian, soinu jole bakarra izaten zan jotzen, eta nahikoa zan. Inguruko erromerietara juten ginen, inguruko herrietara. Abadino, Berriz, oinez joan eta oinez etortzen ginen. Trena beba zeuan, baina gu beti oinez, diru askoik be zeuan da. Erromeriarik onena San Blasetako izaten zan, Abadinon. Kontatuko dizuet galtzena. Nola hasi ginen emakumeok galtza jazten. Gu mendian ibiltzen ginen gizona bezalaxe, berdin. Ama etxean egoten zen, baina gu alabok mendira joaten ginen aitarekin eta anaiekin. Eta gizonek egiten zituzten lan guztiek egiten genituen. Egurrarekin, belarrarekin, berdin. Baina lan batzuk egitean, adibidez, garoa moztean, izterra edo zangoa urratu egiten zitzaigun dena markatu. Orduan hasi ginen galtza jazten, bonbatxoak. Eta gure anaiak esaten zigun, baietz, jazteko. Ark gu animatu egin txuen. Eta haien galtzak guk ondo geneuzkan, konpondu gabe. Eta hasi ginen haie jazten, lanerako, batez ere, mendira joateko, garotarako. Eta behin kaletik pasa ginenean, gizon batek galdetu zion gure anaiari, zer ari ginen? Abioietik etorritakoak ematen genuela. Eta orduan anaiak erantzun zion, bakean usteko, ez geni olain horri kalterik egiten. Hasieran gu bakarrik ginen aizpok, baina gero beste emakume batzuk ere hasi ziren galtza jazten. Mendira, garo lanera joateko zirenak. Bai, libreago gelditzen ginen. Eta orduan, zer esan zuen apaitzak? Galtzak jantzi genituela, lotsa galdu genuelako. Horixe esan zuen. Eta galtzak bentaja besterik ez zaukan. Babestuago genden, gutxiago ozten ginen, defentsa handia zen. Eta soinekoarekin lanean soroan makurtuta, han ikusten zen dena, kuleroak eta. Apaizari etzizaion ondo iruditu guk galtza jaztea. Eta elizan galtzen kontrako sermoia egiten zuen. Eta beste guztiak geratzen ziren guri begira. Eta beste emakumeek ere gaizki begiratzen zegoten.